Kaixo, Eduardo Bidaurratza ganaz, EHUko irakaslea, Egoako kidea eta gatazko egoeran dauden lurraldeak izeneko proiektuko kidea ere. Gaurkoan, hemen nauzue ikastarronen 6. modularen nondik norakoak laburra saltzeko. Honen izenburua honako hau da. Botere korporatiboa lurraldeak erasotzen. Herri erresistentziarako gakoak megaproiektuen aurrean. Gonzalo Fernandezek, Omal erakundeko kideak gidatu egingo duena. Modulu honen lehenengo partean, 21. mendean, kapitalismoaren ezaugarriak jorratuko dira. Enpresa transnazionalen, lurraldeen eta megaproiektuen arteko loturak aztertuz. Honen ostean, megaproiektuen aurrean, herri erresistentziak sortu eta indartzeko gakoak, erramintak eta baliabideak lantzen direlarik.